bakoitzan jarduna edo gure kasua bersolaritza, asko dala eginaren gainean bakoitzak ematen dion buelta, eta beste inorke induna eta hango iturri eta horko ari eta nastuta, ba, iaia sortzaile baino gehiago senditzen naiz askotan birziklatzaile bat bezala, ez? Egin izan dianaren mutazioak eginez, ze sormena nahiko hitza handia da, da sormen purua, ze sortzen da, hizkuntza beha indado, ideiak bueltaka dabiltza, eta zu azkenen horien harrapari batzea. Ni sortzaile baino gehiago ere, ba, kopiatu egiten dugu, ez? Urte askotan imitatu edo plagiatu beste entrenadore asko, edo ba, bueno, bai, sistema aldetik, entrenamentu modu aldetik, egiten duguna da ikasi beste batzuk egiten dutena, eta gure aportazio txikiak ametzek esan dituen bezala ere egiten dugu, baina nik hitz bat esatekotan guk egiten duguna da arriskatu, nik uste dut, ze bai bertsolariak eta bai entrenatzaileak, ba, gure jarduna jendaurrian da, eta pixkat gauzak gertatu baino lehen egiten dugun zerbait, ez? Gero besteak epaitu egiten dutena, pixkat jendearen aurrean, eta sortu horregatik enuke esango, baina bai arriskatu edo bai jendaurreko zea hori, ez? Ba, arriskatze hori bai esango nuke nik, dala, ez? Eta bestela kopiatu asko, ez? Ba, txikitatik, ba, etxean ze bizi duzun eta hortik, ez? Hortik edan dugu gehiago, ez? Ba, nire kasuan eraita baitare, ba, beti futbol munduan, nire familia, eta bueno, ni txikitatik egia da, ba, ja, bideratu nindutela pixka bat horretara, eta gero, ba, bidea egin nuen horretan, ez? Baina beti izan dut pasioa. Futbolarekiko beti pasioa esango nuke izan dudala, asko gustatzen zaidalako, eta bueno, modu batean egon nintzen futbolean, futbolari bezala, orain entrenatzaile bezala, eta uste dut nire bizitza osoan lotura hori izango dudala, ez? Ni ez naiz orain seguraski ohartzen zenbateraino eman didan etxean edan izan dudanak txikitatik, eta momentu batean kasik askatzen ere kostatzen da, gero ia zure bidean pixkat hasi nahi duzunean, pixkat hau puskatu egin behar dezu, behar bada dakarzkizun joera batzutatik etxetik, edo eran dezun berso molde bat, edo bersotarako kodigo berezi bat hartu duzu, igual etxean bizirik zion tradizioak, ba, gusto jakin batzuz eskalako, eta gero aldatzerakoan gero kosta ere egiten da, baina bueno, dudik gabe etxetik izugarri hartu dut. Hori esan da, nik gero eta komentzitu hona, eta gero eta gehiago sinisten dut, ba, geroko lanak egiten zaitula, eta geroko lanak ematen diola, zuk egiten dezun horri forma. Nire kasuan adibidez, txikitatik zaudela mundu hortan eta oso ohituta horretara, naiz eta inoiz esaren guztiz ohitzen, baina azkenean esperientziak eskarmentu bat ematen dizu, eta presioa edo zure saboteadore guztiak edo hor zurekin daude, eta behaiekin badakizu, ikasten duzu bizitzen, ez? Horrela. Eta gero, ailegatzen da puntu bat, ikasten duzula beste pauso bat disfrutatzen horrekin, ez? Nire kasuan adibidez, izan da, ba, urte askotan edo sufrimendua da askotan, ez? Ba, jokatzea, presiori irabazi beharra, jende aurrean in beharra, askotan limitantea da eta ez duzu asko disfrutatzen. Ikasten duzu hori kontrolatzen, eta gero urrengo pausa ikasten duzu horrela disfrutatzen. Bai, naiz eta momenturik txarrenean egon, porque ze konturatzen zara horrekin hasi egiten zarela pertsona bezala, eta esperientzia oso limiteak diala, eta nik ikasi dut horrekin, benetan, ikasi dut urteekin disfrutatzen, baina nire urteak sufritzen eta nire urteak horrei aurre egiten ikasten ere pasatu ditut. Eta baina bai, ez dut esaten horrekin orain lehen momentu onak enituenik eta orain momentu txarrak ez ditudanik, baina ikasi dut sufritzetik disfrutatzera dagoen bide hori pasatzen, ez? Ni nola suertez oso umetatik eta oso modu inkontzientean igual hasi nintzen, ba, pixkat jende aurreko tasun horren lotsa etortzerako, pixkat azala
azala eindanekan eta orduan oso umetan hastearen bentaja izan da nere ustez, ba jendea urrekotasun horren bertigo itotzailea ez dela inbeste sentitu izan, bai bertigoa lare, noski, bertigoa sentitzen duzu, eta jende masa bat daunean esan dezagun handia eta igual txapelketa eransten diozunean baldintza bezala horri, ba bertigoa eta tentsioa handia da. Ikasten duzu horrekin ibiltzen eta ikasten duzu batzutan zure lagun bihurtzen hori. Batzutan konturatzen naiz jende asko daunen saio batean baino tentsio edo bertigo gehiago bizitzen duzu jendea falta danen saioan edo jende gutxi da honen, zeiaia lotsaren presioa da dena sartzen zaizu falta dan jende horren zera da, orduan egoera guztiak dira bihurriak presio aldetik eta zu pixka dira ikasten duzu danetara moldatzen. Ikasten duzu danetara moldatzen eta beti zea permeablea, baina pixka bat impermeabilizatzen ikasten duzu eta egun batzutan izugarri bero dago jendia eta bersotan hobetoxo edo okersio jardun, ba berdin animatzen zaitu eta ordun ere ikasi berdezu zure buruarekiko autokritiko izaten eta ez konplazentzi maila hortan erortzen eta beste batzutan ustez ondoa izea eta ez dago inungo feedbackik eta horietan ere nahiko azal lodia berda eusteko zure buruan autoestima minima bati eta hurrengo bersua asmatzeko indarra gubitzeko ordun ibiliak erakusten dizu azal klase guztiak egiten eta hala ere dena ez da sekula ikasten, baina bai, lantzen da hori dena. Interes ekonomiko oso handiak daude, bai, lehiakortasuna jendeak bizi du hori, ez dakit, bertzo eta jendea disfrutatzea juten da, edo kulturarekin gehiago lotuta hau, futbolak, ba, gorroto asko sortzen ditu, maitasun asko, oso limitera eramandoko gauza bat, eta elitzateke horrela izan behar, ez? Baina, bai, alde hortatik ez dago konparatzerik bertzolaritza eta futbola, ez? Leia futbolean hor dago, eta askotan, ba, gauza itxusiak ikusten dira, ez? Ez gara gu inoren eredu, alde hortatik, ez gara inoren eredu, ez, hori egia da, baina jendeai ere hori gustatzen zaio. Eta jende askori entzuten diogu, ba, talde baten abazara bestia gorroto behar duzula, hori txikitatik erakutsi digute, ez? Atletikeko abazara reala, orduan ezin zarela realegoa izan, gorroto behar duzula eta alderantziz, eta guzti hori gizartean dagoen zerbait da. Ez dakit futbolak ekarri duen hori edo gizarteak berak ekarri duen hori. Neri gustatu izan zaitu umetatik lehiatzia, edo zertan eta edo zein lagunekin, edo beste edo zeinekin, bizitzaren jolas kreatibo edo jolas zera horren banoski energia jariatu izan dit eta horrek berotu izan hau eta hori nik parte polit bezala gordetzen dut. Karo, gero lehia horri erasten baldin badiozu inguruko ondorio triste eta miseria guztia bota gainera eta orduan lehia beha itota gelditzen da eta orduan ja oinarrizko jolas bat zana ba galduta gelditu litezke. Lege bat ez idatzia bezala, beti futbolaria edo futbol munduan gaudenok ezin dugula gure iritzia eman. Ezertaz, ez? Zuek dedikatu zaitezte horretara, beste horretarago ez dezue balio, eta zuek hori baloian atzetik ibili, eta hortik aurrera ez, ez? Eta gero, ba, bueno, filosofo batek, idazle batek, politiko batek edo mediku batek eman dezake bere iritzia, ez? Orduan, ni futbolaria edo entrenatzailea banaiz, baina lehenago gaizka naiz, pertsona naiz, herritarra naiz, euskalduna naiz, familia bat dut eta beste gauza batzutan ere parte hartzen dut nire bizitzan, ez? Eta alde hortetik, ba, nik uste dut gauza batzutan, ba, parte hartzeko beharra bezala sentitzen dudala, ez? Eta gainera egonda nagoen tokian dakidanean oihartzun handia dudala, ba, nire burua ere estu sentitzen dut edo uste dut zehose gehiago eman behar dudala, ez, behar hori sentitzen dut, ez, eta askotan behar horrek eraman nau, ba, gauza batzuk egitera, eta gauza horiek gero, ba, behar bada, ba, kritikatuak izan dira, edo markatua geratu naiz
ba zentzu askotan edo baina bueno, beti ba balantza hortan, ez? Zer esan, zer egin, ze ondorio ekarriko dituen eta pixka bat gero loinin behar da baita ere. Dinot, nik hori sentitzen dut, ez? Mm. Behar hori ba gauza batzuk esateko, gauza batzuk egiteko eta asko egiten ditudanean edo pixkarraiatik pasatzen naizenean, ba askotan esate dut, pasatu naiz, baina naizenean ailegatzen ere berdina sentitzen dut. Gaizkak esan duna, ba esaten zaie kirolariei edo zuge intzaz kirolean ibili zaite eta hortik aurrera ez zaite arduratu. Ni uste batez ere hori esan izan zaiela edo egin izan dela alde bateko iritzi erakutsi izan dutenei. Orduan horrere trampa pixkat bada hon ere ustez. Jendeak baita ere erreferenteak behar ditu eta eta guk ez badugu gure esparrutik hori egiten, ba saila da gero beste batek egitea, ez? Euskerarekin gertatzen den bezala, ez? Guk erderaz egiten badugu ba edo jokalari Atletikeko edo Realeko jokalari bat euskeraz agertzen bada komunikabideetan, azkenean ba gazteek ere ikusiko dute eragin hori, ez? Jendeak erreferenteak bilatzen ditu eta gutxikia ginenean bezala, ez? Eta orduan guk erantzunkizu bat dugu, gu ez gara bakarrik futbolariak edo entrenatzaileak, ba, irudi bat transmititzen dugu eta nik benetan irudi horrekin ba, beti kezkaturik nago, ez? Ba, nahi dudalako agertu gehien bat naizen bezala. Hori da nire zera eta bueno, nire akatzekin, nire gauza honekin eta nire txarrekin asko izango ditu dela, ez? Baina azkenean bai asko publikoki agertzen garenean ere ba, guk transmititzen duguna, guk egiten duguna, gure hizkuntza, gure politika pentsamenduak, guzti hori jendeak ikusten du, gazteak ikusten dute, ez? Eta nik uste dut eredu onak izan gaitezkera edo txarrak askotan eta erantzunkizun bat nik hori beti sentitu izan dut, ez? Bersolari bezala erantzunkizuna etengabia da. Esan dizut zu ni bersotan gainera baldin manabil, ni ez nabil. Beti pentsatu izan dut, ni ez nabil diversio utxerako edo gainea ez da bereziki umorearen alorra, igual nire alorre mankorrenetakoa, eta nik bersotan azkenen mikrofono baten aurren zerbait esateko aukerakin zaude, eta ni beti sentitu izan dut bersua nire kezkak, nire iritziak, eta aurrean dagon jendea eta bizideun momentuari pixkat neure iritziz eragiteko aukera bezala. Eta aukera horretan, horren barruan ulertzen dut nire bersogintza osoa, eta funtzio, nahi bada zabalki ulertuta, funtzio politiko bat iruditzen zait dula bersolariak, berak personalki mundua irudikatzen duen bezala, edo mundua nola nahiko nuken aldatu, ba bere bersotan forma, bere bersoei forma hori eman eta bersoaren bidez, ba ber, tximeleta baten haize kolpean eragina baino txikiagoa da, baina bueno, eragintxo hori dago zure baitan eta zuk horrekin jokatzen duzu. Ni diversio hutseako eta hitz joko hutseako baldin manabil bersotan uste aspaldi utzita edukiko nula. Orduan ni bereziki horrek motibatzen hau eta uste bersoa hori gabe erren ibiliko litzakela.